aotxa.info. Euskal presoen gaia beti oso komplikatua izan da prentzan, ez? Zeren hor tabu asko egon dira eta azken urteotan haunditu egin direla, ez? Ni duela 30 urte, ba horra hasi ziren mitoak sortzen nola presoak, euskal presoak espetxetan bizitzen ziren iaia erregek bezala, baina dispertsioare benetako helburuak inoiz ez dira agertu prentzan, inoiz ez dira agertu. Politikamente korrektuak, bai, hori izan ba, biguinak eta gogorrak banatzeko eta bergizarteko moduak bideratzeko, baina hori ez da inoiz gertatu. Eta gero, hor gertatuta gero gaia desagertzen da, ez bada eskandaluak sortzeko. Eta ordun hor sortzen dira eskandaluak, eta presoak dituzten eskubideak, berez bihurtzen dira prentzaren irakurketa benefizioak. Eta ez da horrela, presoen eskubideak ari dira zanpantzen orain, bai bizi baldintzak, bai osasuna, bai familiarekiko harremanak, eta hori guztia desagertzen da prentzan. Hor egon da oso lanketa sakona, oso lanketa ideologikoa potentea, eta hori aldatzea asko kostatuko zaigu, baina saiatuko gara. Aotxa.info.